Atxaldeon Lazkau ongi etorri eta eskerrik asko gertura uzeaten guztiri. Aurten Oinarinek 60 urte betetzen ditula ospatzeko elkartu gea gaur, eta urte osoan zehar mimo handiz prestautako emanaldia eskainiko dizueu, beraz, espero zuen gustokoa izatea. Emanaldia hau 60 urte hauetan zehar Oinarin bizirik mantentzea ahalbidetu duten hoiei eskerrak emanez hasi nahi nuke. Gaur horietako batzuk hemen lehen eserlekutan eseita dauzkeu, beraz, txalo bero bat dena mesedez. Eskerrak eman baitare gaur emanaldin laguntzaile izango ditugun Lazkauko gainerako eragile guztiri, eta nola ez Lazkauko udalai beste behin bere baliabide guztik gure eskura jartzeagatik hau posible izateko. Aurten urte berezi ere Lazkaun, kilometrok ere bertan ospauko dielako, beraz gaurko emanaldia aprobetxauko deu laguntza txiki bat emateko. Emanaldin zehar poltsa bat pasako da, zuen borondatea bota nahiko balin bazen duen jasotzeko, eta norbaitei poltsa iritsiko ez balitzaio lasai, ze emanaldi bukaeran holtzan kutxa bat egongo da eta teknikarin mailen bai, aukera aukiko dezuena bertan ere borondatea botatzeko. Eta gehiago luzau gabe, gaur dantza holtza gainen ingo badeure beran ere sorpresatxo batzuk izango die, hasi que biz pasillo hauen mesedez libre utzi, eta hauen sarbidetan zaudeten horiek ere adion. Bestei gabe, eskerrik asko beste behin etorri zeaten guztiri eta gozatu. Kaixo, Amona. Hombre, iritsi ze azkenen zemuz. Ondo, ikastelan gaur Euskal Herriko hiriburuk ikasten aitxugia, eta gero atxeden launekin jolasten aitxu naiz. Ze ondo, oain ikaseko aukera daukezu eta aprobetxau. Atxalen zein behar dezu, launekin jolastu? Bai, plaza jugu naiz eta handaren launekin ibilko naiz jolasen. Amona, zuek gaztetan zeiken zenuen atxaldetan? Ba, zuek egiten dezuen berdine, jolastu, biurrikerin bat, dantza, baztarrak astindu. Amona, baina kontra pixkat, jakin nahi dut zuen urte bat nolakoa zangura dinezenuela. Beno, a ber, kontauko izut ba... Urtea ordune urtarrien hasten zan, negun, eta hotza handia egiten zan. Etxeko zu txiki piztu eta harren ingurun ibiltzen ginen, harren bueltan. Baina atxaldetan, egualdi txartxarra egiten zunen, aspertura egiten ginen, etxeko trastekatea, taltzan modun ibiltzen ginen jolasen. Orduan ez genuen zuek orain dituzuen jostaiuik, ez liburuik, ez margoik eta ezer. Eta moldatu egin behar.
Baze aspergarrien egu osoa etxen sartuta ala, ez zineten kalea atatzen launekin jolastea. Bai, Jesus, ateatzen ginen. Ez ginen, aste osoan etxetik atea gabe egoten, ez? Eskursion bat egiten duen tarteka. Abai, zein? Beira, rutina ba urtarrilen iparraldera maskaradak eta ikustea gurasoketa gu, danok elkarrekin. Ba, hoi nik txikitan egiten, nire gurasokin. Hoiek izaten zen gure oportxok. Abai, bakiz esaten dezun, baina hoien zarra alda. Egi da trajek zartxo amarrak ematen duela baino. Aizu, nire naiz zarra,
Mona, da zer, beti nego bizi zineten ala, ze luzea. Baizea, hori eguten zen pixkanaka, baina otxailekin batean ineperi etortzen zen. Orduan, dena zari zaten ginen, gaztonin kopadeia ean ezbizten zan. Hala etortzen ziren 8-10 mutil taldeen haien jantzikin, herri aire jartzen. Denak dantzariz jantzit azaltzen ziren. Txuriz, goitibera eta txapela eta garrikoak horrik. Lepon koloretako zapien zuen. Hala ere, horietatik bi blusarretzakin da txapelak ikasten ziren. Horietako batek saskia ematen zuen eske lortutakoa gordetzeko, eta bestek zatoa, ardoipe zuzen egibiliko zibestela. Poliki izaten zen, pena, oitxura galdu izana. Mona, baina galdu bestera oitura berreskurau da. Azkeneko pare bat urteetan herriko ume gazte eta agirko elkartu eta motorra dantzat berreskurau du. Jantzi ere bai, eta gero zeragarri izan dugu erdi. Bai, hori egia da, eskerrak gure nahi deunen ondo eusten diogu. Amona, baina oitura horiek zeratik aldu ziren bere garaien. Gutzako gauzak ez di oso erresak izan. Gerra garaiekin ospakizunetako tarte gutxi izaten genuen, eta pixkanaka ohiturak gauzatu funtzia. Denok amesten genuen garaipena lortu, eta ora ospatzekin, baina ez denekien ura etorriko zen, edo? Ja, garai komplikatu xamarrak. Bai, egunek amesten pasaren ikin. Hala ere bai, erantza garai horiek islatzen dituena. Txakarrakoa adibidez, gainen da makina hildako omena eta haren berpizkek izakikaizko baten esnatza esan nahi omen du. Ez da pixkat pesimista. Beno, superabaki oitu negatiboa edo positiboa da, perspektibak den aldatzen du.
Dena etzan igune ala ere, gauzai alde positiboa behiratzen ikasi nuen. Martxon sartu eta udaberri iristekin erromen izaten zin bazta guztita. Pixkanaka nabaritzen genuen urtaroen goxotasune. Oaini izaten ditugu erromerik, nahi asko gustatzen zaizkit. Lazkoko festatzen da, ekartzen dute. Izerdi bat nahi zer galantzan. Bai, gure ala etxek dutzen ginen.
Gaina, erromeri bueltan denetik zaten zen. Herri kirola, pelota partidu, askotzeko tarteik ez. Aurreko ikastolan hemengo emakume pelotari bat eta zaitu ginen izketan. Ospinaxi, gizonezkon kontra pelota partide lehenengoz jokauzon emakumea izan omentzat. 1885. Beno, ni urrun jaia benion. Matxoa 8 baten izan omentzat partide. Ospinaxi, nabitxean bazen izan, ondoen baten ondoen. Hainbat emakumen ere izan da, horretik baitan bezita ere. Ikastolan esan digu gizon bat emakumeek ezertako balio ez dutela esaten gaitezala. Ta, orduko Ospinaxik partiduak jokatzea azken ziola. Abertzinek irabaziko. Honek onartu intzola eta emakumeek irabaziziola. Behar kintzon. Bai, komunikabidetan garen azal horretzan, ondo merezita. Ikusteko izango zen partiduen. Bai, baina seguro Ospinaxik xok makina barretxo haitu bertzen guztuna. Bueno, isilik utzi zitu nintzen. Bai, hori ziu. Atzo bertso eskolan lazkatxkin bertso ezaunek ikasten nahi gure. Garai hortan bizi izan? Ez, lazkau txiki artean jaio gaizeon. Beira, udabere sarreraz ari gala, urte batzu badieia apirila aztekin Josenia bizmeta gogon izaten duela. Aurten gaina, 1 urte beteko lituzke. 1 urte, ja! Guk betxen honek ikuste jo gero marrazki izudun. Kriston pare botatzen dugu. Gizon bizi izango zen, seguro. Hala zan bai, bere estatuan aurren bertxotan aitzen digatu. Estatu abesten, dantza, momentu poliki izaten da hori den. Amona, aurtengo aitura bertxotan, etzeko latzen. Ai ama, egie, bugun dituzu hendik. Hoxe, nola ez ba?
Lazkao mendiko baserri baten, jaio zinela 100 urte. Zureak amontzanik aitzorrotz, zendun 11 bertute. Plazarik plaza ibili zinen, dena euskararen truke. Ta guri ere zu ikustea, gustatuko litzaiguke. Lazkao gaituz barrupe. Apirilean izaten dugu, Lazkao txiki gogoan. Plazan elkartu zerbitzen dugu, denak bertsoa ahoan. Bertso eskolan ere daukagu, zure izana alboan. Txiste pasartek ezagututa, bertso kantatzerakoan, guztiz ez baitzara joan. Amona, baino Lazkaoan ez baina jende garrantzitsu gehiago zan, ez da? Ez ginen gure garaiko urtebete jorpaso ematen nahi. Begira, berien sartzekin batean, dena festei begira jartzen ginen. Zu jaio behin urte batzu leheno, nila sartzen hasien nola, Javier Muramendiarazek Lazkaoko martxa sortu zuen, eta 2002ko festaten aurkeztu. Herriri omenalditxo hau iten 2 urte pasazitu. Hala, Amona, abestuko zu pixkat? Beno, saiauko naiz, festak dira eta herritar guztia. Horrekin ez hautzezu? Aituen hau, baina joe, zeunak izaten dien festak, txupinazoa, mozorrok, erraldoiak.
festak, ja pasaziela. Beste urte bete itxoin behar guain. Bai, txupinazon izaten dan sensazioi ez da ezerkin konparatzeik. Tripak bueltaka, noiz hasiko, zer dan gaztea izatea. Danok saltoka eta dantzan oso politia izatea. Kalek beteta, alai, gogotxu. Eta festetan baita izatea, nola ditu zaio udaletxeko agintarik elkarri eskuzik aiuta itezaion dantzai? Dantzai, behai soka dantza deitzen zaio, eta espalditik datorren ohitura da, baina galdu izan. Eta 2004an berreskuratu zen berriro plazan. Ni harritzen naiz banan-banan, alpargata dantza eikia sartzen diela plazan erdia, hanka esenta altxabear izaten duen, eta gogoa ere behar da. Ez da lan erresa izango hiek dantza akustua. Baina merik beharra baitei jakime herrin arren dantzan jartzea. Bai, hala da, lan zaila zinentzat.
Izan ere dantzan, izaten da suelto txapelketaren festatan. Eta zabilidadean kapuian harinari montzeko, Inorain suelton ikasten abila mona, eta ez da oso erresa. Horiek bai aldearen. Nahiko ordu sartutakoak izango dien. 44. edizioa izan da aurtengoa, zenbat belaunaldi horre. Maiatzen sartu behar duen ez da, maiatzen baten izaten da hoi. Bai, eta pixkanaka badator da. Festak bukatu eta guai bezalaxe Lazkomendiko festak etortzen ziren. Hala igotzen ginen danok bokadioak hartu eta Lazkomendian. Erromerik dantza pixkatein, larretxolarik entzunez pasatzen egun atxaldea. Amona, herri kirolak ordenatzen izaten. Bain lehia hundi edo herrin arte. Amatxok esaten da, beak beteranok irabaztea nahi dola, baina beti gaztek aurre hartzen die. Egie, haze sasoia, hoben nukenik, haien indarretik pixka bat banu.
Tala, azkamo indiko festak eta gero zer. Listo, ja San Ferminen. Bueno, lasai. Herrin izaten genuen zer ospaue San Juan bezperan, oain bezalaxe. Sorgin denak etxetik atera eta sun ingurun biltzen ginen txardan hausatu eta gaue ospatzeko. Hala sun inguruko dantza herrikoia 2019 hasi zan egiten herrin. Oraindik ere zoragarri izaten da momentu hori. Herritar denak elkartu eta gaue ospatzen du elkarrekin. Sorginek egan bezala, hankak aiden jarriz. Aurten inbardeu dantzak Zugarra Mundi izena du, eta Amaia Derronsero Lazkatarrak sortu hemen da. Nik ezingo dut dantzain adinagatik, baina hortxe ongo naiz ikusten lehenengo jaran. Oso ondo egingo zu, igual sorginen batek besotik heldu eta akelarrera emango zaitu.
Ja bai, uztaien sartzen da, ezta? Gutxi gorabehera bai, baina orain kontatuko dizutena berezitasun handi bana. Bazan Lazkaoko emakume bat lekeitiar batekin, Eustakio Arrindakin ezkondu zena. Hau kapitaina zen. 1880 urte ingurun edo jaiotako zien. Hemen bizi izan zien da Pesquerías y Secaderos de Bacalao de España izeneko enpresa bat sortu zen Pasaian, orduko Euskal Herriko enpresari garrantzitsuena bihurtu zana. Bakaina hauen arrantza eta komertzioan ibiltzen ziren eta Eustakioi kapitain izatea eskini zioten. Beak baietz esan zuen, baina horri buruz ez erretzekienez, bretoiekin ibili zen arrantzako teknikak ikasten, eta mariner gehiago behar zituelako ekipa honditu behar ez zeuken. Lazkauko baserritatik bildu zuen jendea, gero Ataungotik, Beasaingotik eta Legorretatik ere batzuk jaso zituen. Itxasotaz ere jakin behuntzien, baina indartsu eta gogokin. Oain lazkautar bat horren ingurun ikertzen nahi omen da, informazio gehiago lortzen saiatzen, hori da fundamentuen. Ba, beira, mona, oainik esan baizut gauzat. Nire lagun baten aiten familikok lekaitearrak die. Ta garai hortan marinelan kofradiako nagusin aldaketa ikeko denak biltzen omen zien. Lehen zuek gaztek zinetela edo, kofradiako papera kutsa baten barrune ematen zuten. Ta aldaketa omentzeko kaixarraka izena dantza ikena da horren. Bai, ez haitu benen bani. Habilidadea behar da geho, kutsa baten gaian dantzaiteko. Bai, kontau ziten marinelan kontu ez dala. Herri erditik pasa eta itxasaldea juten ziren kaja eta guzti. Urden zehar arrantza oparoa izan zezaten eskatzea. Gero dantzari kofradiako paperak eskun zitula, kaja hilo eta dantza iken zuen. Hau 8 pertsonak eusten zuelek. Hola ematen zaion bukaera herritu. Joan behar deu, hoi ikustea.
Toalla bai ez da monaia uztaile. Bai, baina gu San Ferminik ez, Gure gurasoen soron gari ebiltzen launtzen naitzen ginen. Orduan izatetzan garaietan.
Bai, Lazkaon beti zion giroa, Manuelen eta Tabernan esateko. Abuztuko berotan, taberna barrun izerdi baten egoki ginen da, kanpoko petrila ateatzen ginen ez pixkat hartzean, nahiz da horre beroen. Ze petril, frontoiatzekoa, oiztu bezain zarra alda. Nola, oini baino zarragoa da, pentsa. Zenbat ume ikusi konte zitun petril horrek. Zenbat gauza, zenbat kontu, hobe ez jakitea. Iraile sartzekin batean, esparruko igoera etortzen zen. Orduan asko herritar gehiago hurbiltzen ginen oain baino. Oso poliki izaten zen. Erromerie, jolasa, pertsolarik, bazkari, osoko plana izaten zen. Ta baina nolatan sortu zen ba, amona? Kriston histori dauke honek aurretik. Esparruko igoera baino lehen, festa zelaian iken zen. Han elkartze ginen herritarrok, eta denetik izaten genuen. Erromerie, eskola pustue, astokarrera, dantzarik, etxon aspertzeko denbora. Eta gero, 1956ko abuztun, 15, festa esparrua pasatza erabaki zen, eta orduan io genuen udaletxean kalko perfektua zen buzoia. Giro eharran ibili ginen dantzan, bertan bazkaldu, jolastu, baino, guardia zibilek iritsi, eta festa debekatu da zola esan zibiten. Ematen dunez, Lazkauko armarri edo bandera edo buzoi hartan ikurrina azaltzen zelako. Irunaka jetxi ginen Ola Berrialdea, tan festakin jarraitu genuen, bukatzeko asmoi gabe. Jo, amona, haze anekdota, oain dio giro poliki egoten da. Dantzarik egoten die, agurra egiten die ikurrinai. Ez du erresa izan behar mendi puntanan kaltsatzek hastek.
Amona eta iraien baita San Miguel eguna izaten da, ezta? Herri afari egiten deuna, nire urteko egunik gustukoenetako bat dela uste. Bai, hala izaten da. Lehen San Miguel da espata dantza izeneko dantza bat egiten zen. Aingerun da deabrun arteko burruka errepresentatzen zuena. Oain oitxura galdu egin dela esango nuke, baino dantza zoragarria da. Lasai, Amona, ikasiko daukuk berreskuratzeko. Berez, ezer berezik ez, enuk esango... Ai, nola ez, Amona, ibilin bolta 10 kilometrok, aurten 50 eta nire lehenengo klaskan. Ai, ene, ez da inolaztu zaidan, oaindik emozionatu itxen naiz pentsatzen txekin eta.
Akordatzen naiz oraindik lehenengoak nola izan ziren, denok gogotsu, kilometroak izeneko festoi ze izango zen. Lazkaon egindako bigarrenetan, 2003kotan izugarrizko euripiloa entzun. Egun guztin zehar, politena herri inplikazio izan zen, zalantzari gabe. Denon prestotasuna herri garbitzeko, festa hura eguraldi txarrarekin ere aurrera eramateko, zoragarria. Ni oso gogotsu nau, herritarrak hortaz hitz egiten dezuen modungatik oso berezike izan diela ematen du. Hoxe izan zala berezie, baina lasaion, aurtengo ere holax izango data. Ikastolaren bide maite hoi, geldirik egon Amona, eta kilometrok pasata ze, ja berriz dugu ze kaka eta ze hotza. Bai, ez da baldatzei. Udazken bukaerarekin, ordun hegazki bandak pasatzen ziren maiz. Epelen bila beste lekun batea zijoaztela. Guri igual beharko gea. Nahi badezu seitu ningoen maleta.
Ez dut uste mezidunik, gu gure garaien ez, baina zuek orain gazte festake baten izate juzu, Ebi edo dana dalako inezko ere, hor txibiltzen dira herriko gaztek antolatzen, herria paintzen, saltuta dantzarten, lazkau osatzen. Ja, kontau deket sekretu bat. Venga, esan... Nik ja pixkat zahartu nahi dut gazte festatan atatzeko, bazkaltzeko, kontzertutako eta holako gauzatako. Eo lasai, hortako denbora sobra neukiko zuta. Trago bakar batez edan gendun, gaba laburra bionarrean olgetan. Iratzargailuaren musika, izaren arteko dantzaren soinu banda. Napoliko ragazzak bazeukan, hariman sartute tarantela. Bizizan bizkorain eta iniketan, bizi dantzatzen bizitza dantza dala eta, bizi dantzatzen bizitza dantza dala eta. Esta tarantela que muere mi pena si no la se embala con velocidad. Se sorprende zapatante, atarako dugu zizba, irekin konpela hebo zutan dela lotu zetezkale girara. Se sorprende erduzeube, agortuz doa denbora, denboraren pozoi maltzurrak ez deko prisa. Erlojuaren arni armak ziztatuak izan, bizitzan joak umari batean inork ez euskuna bizak, harin dantza, zidantza, indarraren trikitisa. Ella va pasata galdunean, bere bizita eta zita horren ordean. Hautzule gramo biren trukean, alatu nindun hori bairo girautean. Eta Napolikon ezkanoa, zapen izena bezain argia. Bizizan bizkoran inetan ikiketan, bizi dantzatzen bizitza dantza dalaka. Bizi dantzatzen bizitza dantza dalaka. Esta tarantela que muere mi pena si no la se embala con velocidad. Se sorprende zapatante, atarako dugu zizba, irekin konpela hebo zutan dela lotu zetezkale girara. Se sorprende erduzeube, agortuz doa denbora, denboraren pozoi maltzurrak ez deko prisa. Erlojuaren arni armak ziztatuak izan, bizitzan umari batean inork ez euskuna bizar, harin dantza, zidantza, indarraren trikitisa. Bizitzan umari batean inork ez euskuna bizar, harin dantza, zidantza, indarraren trikitisa. Oraingo sasoia jokatuko dira momentu batean lehen aldian. Historio da nori, historia izango da oroitzeko inorrez dagoenean. Irrimu frenetiko, ez itxietziko zidala betirako gaurkoa. Okotzetu klasiko, basiko, tipiko, topiko, ala behar durazkoa. Eta tamba, eta tipar estanda, kapaleta maztanga, eta gamba, katzakurra dezaunga, hotzi nino duzanga, bere txanda, kanpai bateko danda, oparranda, zamba, banda, elanda, zanga, zanga, kriston ganga, zuridea brillanda, betiko gilizaitez lurpean etzan. Esta tarantela que muere mi pena si no la se embala con velocidad. Se sorprende zapatante, atarako dugu zizba, irekin konpela hebo zutan dela lotu zetezkale girara. Se sorprende erduzeube, agortuz doa denbora. Esta tarantela que muere mi pena si no la se embala con velocidad. Se sorprende zapatante, atarako dugu zizba, irekin konpela hebo zutan dela lotu zetezkale girara. Se sorprende erduzeube, agortuz doa denbora, denboraren pozoi maltzurrak ez deko prisa. Erlojuaren arni
Bai Maitea, hoi ez da baldatzeik. Hor ia hotz ikaragarri eta basarri lan ugari. Abai, eta pelikulak taula mandakin sofan. Lasai jateko denbora handik etzen ez den izaten. Txerri ere hiltzen zan garai hartan eta etxeko ire laundu behar. Alare dana etzan lan gorra, gabonak ere iristen zien da urte berri ere bai. Eskerrak zuen etxen lakasito jastezkia zuen zen, nein matxak ez ezkit bat gustatzen. Hoi jaten ikasiko zu. Lasaion, gure adina iristeako, Lazkauko beste horrenbeste urtei errepaso emanda egongo zeata. Bai, amona, ematen denez ez da ospertzik herri hontan. Eskerrak baten batek beti zerbait dauken antolauta. Ea beste horren beste urte zora jarraitzen duen. Hola, o posible bada hobeto.
nola dabiltzanean, dantzan herrien.